13 ditu gaur, astartea da, asteragoaz egunak dutzen zuen albisteekin. Espetxe politika berri bat beharrezko ikusten du Nafarroako parlamentuak. UPN eta PPren kontrako botoekin adierazpena onartu du bozeramaileen batzordeak. Ruben Oio gaztea atxilotu du poliziak Iruñan sarean idatzitako mezuengatik. Errepresio frankistaren ikurra den erorien monumentuaren etorkizuna airean dago. Eraikina eztabaidagai izan da egunotan Iruñako udalak antolatutako jardunaldietan. Apirilean hasiko dira proiektu berriak aukeratzen. Zerga iruzurraren aurkako borrokari esker Nafarroak 139 milioi euroko iruzurra atzeman zuen iaz. Zibismo lobia dirua eskatzen ari zaie enpresariei Nafarroako egoera ekonomikoaren beste ikuspegi bat zabalduko duen txostena egiteko. Gobernuak eta topagunak hitzarmen bat sinatu dute Euskaraldi antolatzeko, ekimenak euskararen erabilera sustatu nahi du gizartean. Iriartea Kultur Garaikide Zentroak irudi berria estreinatu du. Zinegoak zine jaialdia martxoaren 19, 21 eta 22 iritsiko da Iruñara. 2 pelikula eta labur metraiak eskainiko dituzte. Politika kontuekin hasiko dugu astarte honetako albistegia. Espetxe politika berri baten beharra ikusten du Nafarroako parlamentuak. UPN eta PPren kontrako botoekin adierazpena onartu du bozeramaileen batzordeak. Nafarroako parlamentuko bozeramaileen batzordeak UPNren eta PPren aurkako botoekin adierazpen instituzionala onartu du espetxe politika berri bat eskatzeko. Presoen sakabanak eta saiestea beharrezkoa ikusten du foru gobernuak. Testuak geroa bai EH Bilduk, Ahal Duguk eta Ezkerrak aurkeztu dute, baina PSNren babesa ere izan du. Horrela, presoen sakabanak eta politikarekin ados ez dagoela adierazi du Nafarroako gobernuak. Iragan astean Xabier Reietako presoak Adizeko kartzela batean hil ondoren ekimena bozeramaileen batzordera eta mahaira heldu da. Larun batean ere manifestazioa egin zen Iruñan heriotza gaitzesteko eta sakabanaketarekin bukatzea eskatzeko. Talde politikoen jarrera ezberdinak bozeramaileek azaldu dituzte kazetarien aurrean mahai eta bozeramaileen batzordea bildu ondoren. Zentzu horretan, etari desegitea eskatu, ezker abertzaleak etarrei hiltzaileei harrerarik ez egitea bermatu eta makillaje zuritze gezur huts nahiko direla esan beharko litzaiokeela defendatu du Javier Espartza UPNeko bozeramaileak. Bestalde Adolfo Araiz EH Bilduko bozeramaileak Reiren heriotza gogorarazi ondoren espetxe politika aldatzeko UPN eta PP mugitu beharko diren unea helduko dela iragarri du haren ondorio lazgarriak desagertzeko. Era berean preso guztien sakabanaketaren aurka agertu da Geroa Baiko Koldo Martinez. Sakabanaketa kasu askotan estatua bera legedia betetzen ari ez dela azpimarratu du Carlos Couso Ahal Duguko bozeramaileak bere agerraldian. Sakabanaketa logikatik at dagoela erantsi du Cousok, horregatik pausoak ematea ona litzatekeela adierazi du. Lauko gobernuaren beste 3 kideek egin bezala Ezkerrak ere testua babestu du. Jose Miguel Nuinek gogorarazi duenez koalizioak sakabanaketa beti errefusatu du justifikaziorik ez duelako, are gutxiago etaren ekintza terrorista amaitu denean. Sozialistek lehen puntuaren aurkako botoa eman dute. Maria Txibite PSNeko bozeramaileak azaldu duenez, bere garaian erabakiok ongi hartu zirelako. Aldiz, espetxe politika berri bati babes emate erabaki dute etak terrorismo utzi ondoren marko aldatu delako eta hori kontuan hartu beharra dagoelako. Ana Beltrán PPko eledunak testu osoaren kontra agertu da. Desegin krimen guztiak argitzeko laguntzen eta armak entregatzen ez dituzten bitartean legedia aldatzearen aurka azaldu da. Ruben Oio gaztea atxilotu du Espainiako poliziak Iruñan sarean idatzitako mezuengatik. Urtarrilean Espainiako Auzitegi Nazionalean deklaratzeari uko egin zion.
Ruben Oio gaztea atxilotu du Espainiako poliziak Iruñan. Oiok auzi bat du zabalik Espainiako auzitegi nazionalean sare sozialetan idatzitako hainbat mezurengatik terrorismoa goratzea eta biktimak humilatzea leporatzen diotelako eta urtarrilaren 19an deklaratzera joateko agindu ere eman zion Espainiako auzitegi nazionalak, baina Oiok erabazki zuen ez men egite agindu horri. Oio kazetaria da eta Lahain eta ahotsa.info edabidetako kolaboratzailea. 2017ko irailean atxilotu egin zuten kaleko jantzitako 4 guardia zibilek sakelako telefonoak kendu zioten eta auzipetu egin zuten sare sozialetan idatzitako mezuak zirela eta auzi horren ondorioz auzitegi nazionalean deklaratu behar zuen pasaden urtarrilaren 19an, baina ez joatea erabaki zuen. Azken asteetan poliziak zelatatzen zuela salatu izan du. Errepresio frankistaren ikurra den erorien monumentuaren etorkizuna airean dago. Eraikinaren etorkizuna eztabaidagai izan da egunotan, Iruñako udalak antolatutako jardunaldietan. Hurrengo apirilean erabakiko da zer egin eraikinarekin. 1936ko kolpe militarrak goratzeko xedez eraikitako mausoleo erraldoiak zutik dirau, zabaldu zutenetik 76 urtera. Lehen aldiz baina udal gobernu batek konpromisoa hartu du faxismoaren arrasto orokentzeko, orban frankistak erauzik gertatutakoaren oroimena ezabatu gabe. Horixe dute erronka. Hainbat aukera daude mahai gainean, batetik eraikina eraistea talde memorialista askoren aldarrikapen historikoa da, diktaduraren eta errepresioaren ikur emblematikoena den enean, bestetik egoitza dagoen bezala mantentzearen alde azaldu dira UPN-ko zenbait eledun eta regionalismoaren esparru ideologikotik gertu dagoen arkitekto talde batek. Hirugarren bide batek, baina indarra hartu du azken urteetan, eraikina goitik bera moldatzea, elementu frankista oroken duta baina erabat eraitsi gabe. Hartara frankismoari gorazarre egiten dio monumentua memoria historikoaren erakusleio izatera igaroko litzateke. Besteak beste, eraikina 1936ko gerraren eta diktaduraren interpretazio zentro bihurtzea izan da zenbait historialarik eta eragilek azken aldian planteatu dituzten aukeretako bat. Aukera horiek guztiak aintzat hartuta Iruñako udalak nazioarteko arkitektura lehiaketa bat antolatu du erorien monumentuarekin zer egin erabakitzeko. Apirilean abiatuko dute lehiaketa eta horren aurretik udalak gogoetarako tarte bat zabaldu du monumentuari buruzko jardunaldi batzuk eginez. Iragan astean zabaldu zuten eraikina bisita gidatuak, Iruñeko artistak gazten grafiti erakusketa eta nazioarteko adituen arteko solasaldi bat antolatu zituzten mausoleo frankistaren geroaz eztabaidatzeko. Besteak beste, historialarien, legerarien, arkitektoen eta artisten proposamenak jaso zituzten. Hilaren 15ean gainera oroimen historikoaz eta monumentuaren balio simbolikoaz hitz eginen dute zenbat elkarte memorialistek. Erorien monumentu azpian dagoen kripta da egunotan itxita egon den espazio bakarra izan ere, eraikinaren jabea udala den arren kriptaren erabileraren gaineko ardura Iruñeko artzapezpikutzarena da. Hartara, Mola, Sanjurjo eta gainontzeko militar kolpisten gorpuzkiak iaz atera zituzten arren, gotzainek ez dute hilobiaren ateak zabaltzeko baimenik eman. Josea Baurreak Iruñeko udaleko hiri bizigarri eta etxebizitza saileko zinegotziak parte hartze prozesua bera aberasgarritzat jo du. Monumentua eraitziala eraldatu. Hori da aditu eta eragile askok egunotan egin duten galdera. Etxebizitza zinegotziaren aburuz, udalak ez du horren gaineko erabakirik hartu eta parte hartze prozesuaren emaitzen arabera eginen du alde batera ala bestera. 3 fase izanen ditu prozesuak, lehena egunotan egiten ari diren jardunaldiak, bigarrena nazioarteko ideia lehiaketa eta azkena parte hartze publikoa. Ekonomia kontuak izpide orain, zerga iruzurraren aurkako borrokari esker Nafarroak 129 milioiko iruzurra atzeman zuen iaz. Zerga iruzurraren aurkako borrokak emaitza hobeak eman ditu Nafarroan, baina oraindik badu tartea hobetzeko. Iaz foru ogasunak 129,1 milioi euroa atzeman zituen, 2016an baino 121,5 gehiago. Mikel Aranburu Nafarroako ogasun kontseilariak eta Luis Esain, ogasuneko zuzendariak nabarmendu zuten bildutakoaren 1,5 berreskuratu dutela. Dena den, Nafarroako gobernuak iruzurraren aurkako borroka handitu behar du 2018
2006-2019ko eperako ezarritako helburua betetzeko. 4 urte horietan, 580 milioi euro atzematea aurreikusi zuen eta lehen 2 urteetan erdia baino gutxiago bildu du. Azken 10 urteetako datuei erreparatuz gero, ez dago aldaketa oso handirik, hain zuzen ere, iruzurraren aurkako borrokan krisiak gogorren jo zuen urtean eman zeuen diru gehien. 2012an, 161,5 milioi euro atzeman zituen Ogasunak urte hartan, zerga bilketa osoaren 6,3%. 2011garren eta 2015garren urteetan berriz bilketaren 4,1% eta 4,7% adina berreskuratu zituen urrenez urrez. Gainerako urteetan bataz beste 4% eta 5,9% artean mugitu da. Atzo, iazko datuak azaldu zituen Luis Esainek, Foru Ogasunak 3 esparru bereizten ditu zerga iruzurraren aurkako borrokan, kudeaketa, ikuskaritza eta bilketa. Hain justu kudeaketaren atalak berreskuratu zuen diru gehien. Funtsean 44.000 eta 51 likidazio berrikusi ostean lortu zituen gehien bat bez zergaren eta argindar energiarien balioaren gaineko zergaren likidazioak. Iraganeko datuek aditzera ematen dutenez, atal horrek inoiz baino diru gehiago berreskuratu zuen iaz. 2003tik 2015 bitartean urtero 58 milioi euro berreskuratu ohi ziren bataz beste. Ikuskaritzak guztira 954 jarduera egin zituen eta 33,5 milioi berreskuratu. Esainek nabarmendu zuenez, atal horrek iaz gertutik zaindu zituen sektore jakin batzuk, hala nola etxebizitzen alokairuak eta bereziki pisu turistikoak. Zifrek aditzera eman zutenez, atal horretan ez da aldaketarik. Urtero bataz beste 32 milioi berreskuratu ohi baitira. Ogasunarekin zorra zutenek 59,3 milioi ordaindu zituzten iaz. Esainen arabera lehen aldiz zorra ordaintzen ez zuten negoziotara jo zuten eta neurri hori eraginkorra izan zen. 11 kasutan 70.000 eurotik gorako zorra itzuli zuten enpresa zordunek. Zibismo lobia dirua eskatzen ari zaie enpresariei, Nafarroako egoera ekonomikoaren beste ikuspegi bat zabaldu eta horren inguruko txostena egiteko trukean hurrengo gobernu aldaketan zerga jaistea eskaini die. Nafarroako Foru Erkidegoko ekonomia ongidoa datu makroekonomikoen arabera, Julio Pomesek buru duen Zibismo think tankek egoera ekonomikoaren beste ikuspegi bat zabaldu nahi du. Hori lortzeko beharrezkotzat jotzen du txosten bat egitea eta hain zuzen ere hori egin ahal izateko finantzazioa eskatu die zenbait enpresariri eskutitz bidez. Xedea, Pomesek idazkian aitortzen duenez, hauteskundeetan eragitea eta gobernu aldaketa lortzea da. Zibismo erakundearen presidentearen asmoa analistarik onenekin aztertzea Barkosen legealdian Nafarroak eduki duen garapen ekonomikoa eta alderatzea UPNren agindupean 2007tik 2015 izan zenarekin baita antzeko egitura ekonomikoa duten erkidegoenarekin ere. Eskutitzan Pomes oso kezkaturik azaltzen da Foru Erkidegoaren egoera ekonomikoaren kontura besteak beste zerga igoerak hainbat enpresa alde egitera bultzatu dituelako eta hemen enplegatu publikoaren kopuruaren igoera beste inon baino handiagoa izan delako. Eskutitzak urtarrilean eta otsailean bidali zituen txostena 2018an egin nahi du 2019rako hauteskunden urterako prest egon dadin. Nafarroako gobernuak eta topaguneak hitzarmen bat sinatu dute Euskaraldia antolatzeko. Ekimenak euskararen erabilera sustatu nahi du gizartean. Bihar martxoak 14 aurkezpena egingo dute Iruñan. Hitzarmena ostiralean sinatu zuten Ana Oio herritarrekiko eta erakundekiko harremanetarako kontseilariak eta topaguneko idazkari Oskar Zapatak. Nafarroako gobernuak 100.000 euroko diru laguntza emango dio Euskara 365 programari. Hala moduz, non Euskaraldia ekimenan Nafarroan ere gauzatzeko modu egongo den. Aipatzekoa da, Nafarroako 2018ko aurrekontu orokorretan ekimen honetarako partida bat jaso zela. Horrela akordio hau sinatzean, Nafarroako gobernua Euskara Bidearen bidez, ekimenaren koordinazio orokorra ari da laguntzen honako arlo hauetan, diseinua, dinamizazioa, formazioa, komunikazioa eta baliabideen egokitzapena eta kudeaketa, gerora tokian tokiko ezarpena ahalbidetuko dutenak.
Euskaraldia topagunearen urte honetako egitasmo nagusietako bada. Euskararen erabilera aktibatzeko urtebateko programazioa da hiztunei zein naiz eta ez hitz egin ulertzen dutenei zuzendurik eta ekimenari atxikitzen diren herri guztietan eginen da. Dinamika hau 11 egun euskaraz bizitzeko gonbitarekin borobilduko da. Horrelako ekimenen bidez, Nafarroako gobernuak 2017ko urtarrilaren 28ean onartu zen euskararen lehenengo plan estrategikoan ezartzen diren helburuak bete nahi ditu. Hain zuzen ere, lehenengo ardatzean honako helburu hau aipatzen da, euskararen erabilera igotzea hiztunek gizarte arlo guztietan erabil dezatela erraztuz eta euskararen erabilera errazago eginez. Euskaraldia 11 egun euskaraz ekimenaren aurkezpena Nafarroan eginen da, bihar asteazkena arratsaldeko 5:00 Iruñeko Kondestable jauregian. Iriartea Kultur Garaikide Zentroak irudi berria estreinatu du. H eta A hizkiekin jolas bisuala egiten du eta espazioaren modernitatea nabarmendu nahi du. 3 dimentsiotako bertsioan irudi berria H izatetik A bihurtzera pasatzen da eta kolorez aldatzen da behin eta berriz. 2 dimentsiotakoan irudi beltza izanen da. Irudi aukeratzeko udalak esleipen antolatu zuen 13.000 euroko gehienezko aurrekontuarekin. Irabazlea Artworks Communication agentzia izan da. Sortzaileek azaldu dutenez, tipografia lineala, artearekin loturiko ikonografia eta ziudadelarako espreski sorturiko bitartekoak erabili dituzte. Eta helburua irudi garaikide eta modernoa sortzea izan da baita simple ere. Iriartea proiektua Ziudadelan Kultur Garaikide Zentroa sortu nahi du topaketari, jakintzari eta gozamenari ateak zabaltzen dizkion espazioa hain zuzen ere. Iriartea Iruñan kultur politika berriaren ardatz nagusietakoa da. Zinegoak zine jaialdia martxoaren 19, 21 eta 22 iritsiko da Iruñara. 2 pelikula eta labur metraiak eskainiko dituzte. Zinegoa jaialdia Iruñan ere bada martxoaren 19, 21 eta 22 pelikulak ikusteko aukera eta ondoren egileekin edo kolektiboekin filmeaz solasteko aukera izanen da. Nadie nos mira pelikula izanen da lehenbizi. Julia Solomonfonek egindako pelikula da. Aurkezpena Pau Gilenek eginen du, zinegoak ekimenaren zuzendariak. Martxoaren 21 feminista izeneko filma emanen dute eta martxoaren 22 labur metraien sorta eskainiko dute. Film guztiak arratsaldeko 7:30 eskainiko dituzte Golem Baiona zinematokian. Goazen orain eguraldiaren iragarpena zein den ikustera. Goizean zerua lainotsu egongo da eta noiz behinka euri txiki egingo du. Arratsalde gau partean zerua tarteka lainotsu egongo da eta ateria eutsiko dio, hego haizea ibiliko da, arratsaldean mendebaldekoa. Temperatura maximoak gutxi edo nahiko igoko dira. Asteazken goizean goiz erdi mailako lainoak eta goi lainoak agertuko dira zeruan, gero zerua lainotsu edo oso lainotsu egongo da eta zaparrada batzuk botako ditu. Hego haize bizia ibiliko da, temperatura minimoa gutxi edo nahiko igoko dira. Maximoetan aldaketarik ez edo gutxi igoko da. Martxoak 13 asteartea goazen egunak utzizkigun albisten errepasoa egitera titularrekin. Espetxe politika berri bat beharrezko ikusten du Nafarroako parlamentuak. UPN eta PPren kontrako botoekin adierazpena onartu du bozeramaileen batzordeak. Ruben Oio gaztea atxilotu du poliziak Iruñan sarean idatzitako mezuengatik. Errepresio frankistaren ikurra den erorien monumentuaren etorkizuna airean dago. Eraikina eztabaidagai izan da egunotan Iruñako udalak antolatutako jardunaldietan. Apirilean hasiko dira proiektu berriak aukeratzen. Zerga iruzurraren aurkako borrokari esker Nafarroak 139 milioi euroko iruzurra atzeman zuen iaz. Zibismo lobia dirua eskatzen ari zaie enpresariei Nafarroako egoera ekonomikoaren beste ikuspegi bat zabalduko duen txostena egiteko.
Gobernuak eta topagunak hitzarmen bat sinatu dute Euskaraldia antolatzeko. Ekimenak euskararen erabilera sustatu nahi du gizartean. Iriartea Kultur Garaikide Zentroak irudi berria estreinatu du. Zinegoak zine jaialdia martxoaren 19, 21 eta 22 iritsiko da Iruñara. 2 pelikula eta labur metraiak eskainiko dituzte. Eta hausi izan da dena gaurkoz, besterik ez, mila esker zuen arretagatik eta astearte honez. Gorritxon atsedenerako sistema hoberenak eta loaldi egoki batendako beharrezkoak diren produktuak aurkituko dituzu. 40 urte daramatzagu punta-puntako materialak eta marka hoberenak bezeroaren eskura jartzen. Deskansatzeko sistemetan aditua gara, sofak, koltsoiak, somierrak. Hurbildu eta eskuzabali jasoko zaitugu. Iruña, Gorritxo.